Eta garbi utzi nahi dugu, ez dugula inork tentaziorik euki hemen zabor gramo berri bat ere sartzeko. Ez dugu nahi ateak irekita utzi eta izan ere hartutako erabakiak bermatuko du inork ez duela hemendik aurrera San Markon zaborrik gehiago isuriko. Iruditzen zaigu hau dela gure kontribuziorik nabarmenena Gipuzkoan zabortegirik ez egoteko. Zabortegiak bai dira kutsadura sortarazten dutenak eta inolako dudarik gabe pertsonen osasuna ere kaltetzen duten aintzineko azpiegiturak. Eta iruditzen zaigu horri buelta eman behar zaiola, hori iraganean gelditu behar duela eta gure kontribuzionekin uste dugu zabortegirik gabeko Gipuzkoa bati laguntzen diogula. Hortik aurrera Gipuzkoa osoko, lurralde osoko planifikazioaren ardura daukatenek erabaki beharko dute eta ikusi beharko dute etorkizunean nola nahi duten Gipuzkoan tamalez oraindik ere ekoizten den zabor mordo hori nola kudeatu behar duten. Hori beraiek erabaki beharko dute eta esan beharko digute, ze oso jatorra da esatea erauskailurik ez dutela nahi, baina esan beharko digute non, nola eta noiz irekiko dituzten ezinbestekoak izango diren zabortegi berriak.